Ikastolan deno garagu. Herritik sortu ginelako eta herriarentzat dihardugulako. Kooperatiba garelako. Lan egin eta erabaki taldean egiten dugulako. Euskara eta euskal kultura geurea hezkuntza euskalduna delako. Ikasle euskaldun, eleanitz, buru askeak formatu nahi ditugulako. Bikaintasuna ikasle guztien hobekuntza dela sinisten dugulako. Irakasle eta profesional trebe eta trebatuak ditugulako eta etengabeko formazioan dihardutelako. Gurasoek ere buru belarri dihardutelako. Eredu propioa dugulako, Euskal Herrirako eredua, Europara atea zabalik dituena. Horregatik, zu, ura, zuek, haiek, gu, ni ikastolan, deno garagu. Horrelakoak garagu, gu herritik eta herriarentzat. Herritik sortuak dire ikastolak eta herriarentzat eginak. Duela mende bat sortu zen lehenbiziko ikastola. Mende erditik gora dute egungo ikastola intzindariek. Historiaz eta ekimenez, ikastola guztiak biziki txertatuta daude herrietan. Etengabeko elkarrekintza bultzatzen dugu herriaren eta ikastolaren artean. Gu kooperatiba. Ikastolen komunitatea dinamikoa da. Kooperatibatan antolatuta gaude, herritarren gandik eta herriaren gandik hurbilen dagoen erakundetze mota baita. Ondorioz, gurasoek, irakasleek eta profesionalek parte hartze zuzena dute ikastolen eguneroko kudeaketan. Guk euskal kurrikuluma. Euskara eta euskal kultura hezkuntza euskalduna da gurea. Euskal kurrikuluna dugu oinarri eta ardatz. Ura garatzen aintzindari, ura bultzatzen eragile. Euskal dimentsioa barne bilduz, ikasle euskaldun eleanitzak nahi ditugu. Informazio eta komunikazio teknologietan trebatuak. Gure pedagogia. Hezkuntza eredu propioa dugu. Pedagogia aurreratu eta aurrerakoia dugu. Ikasle buru askeak izatea dugu helburu, beren burua eta ingurua ezagutzeko eta bizitzan zehar izango dituzten erronkei eta arazoei irtenbide egokiak bilatzeko tresnak eta baliabideak emanez. Bikaintasuna dugu xede, baina ikasle guztien hobekuntzan oinarrituta ulertzen dugu bikaintasuna. Gure irakasleak. Etengabeko hobekuntzan eta etengabeko prestakuntzan diharduen irakasle eta profesional taldea dugu. Ikastolan eta hezkuntza proiektuan txertatuak daude, lan egonkortasunak ematen duen bermeaz indarturik. Gure materialak. Ikasmaterialen sorkuntzan eta sortutakoaren etengabeko hobekuntzan aintzindari eta motorra dira ikastolak. Lehenbiziko testu liburuetatik egungo eki proiektura eta eki digitalera egin dugu jauzi. Geuk sortzen ditugu ikasmaterialak bai, eta haiek erabiltzeko geuk prestatzen ditugu irakasleak ere. Gure prestakuntza. Prestakuntza gakoa da gure ereduan. Urtero, milaka irakasle, profesional, zuzendari, pedagogia arduradun eta administrarik hartzen dute parte gure ikastaroetan. Horri esker, gizarteak hezkuntzari egiten dizkion eskakizunei aurretiaz erantzuteko gai gara eta Europak ezarritako marko orokorra eta kompetentzietan oinarritutako eredua ezarriak ditugu. Gure eredua Euskal Herrikoa. Euskal Herria eremu duen eta Euskal Herri osora edatua dagoen hezkuntza taldea osatzen dute ikastolek. 106 ikastola, 4.500 irakasle, 500 profesional, 51.000 eta 400 ikasle eta dozenaka mila familiak osatzen dugu ikastola komunitatea. Euskal Herrirako eredua da geurea. Gure ingurua eta ingurumena. Garapen iraunkorra bultzatzen dugu, ingurumena zaintzen, bertokoa babesten dugu. Ekimen ugari eta askotarikoak bultzatzen ditugu elkarrekintzan. Energia kontsumoa eta kutsadura murrizteko, hondakinak berrerabili eta berziklatzeko, bertako ekonomia eta nekazaritza sustatzeko. Europa eta gu. Europar dimentsioa dugu. Sorreratik izan da Europa gure erreferentzia. Pedagogia korronte aurrerazaleak eta eskola eredu berritzaileak Europan aurkitu genituen. Eta gero eta europarrago izaten jarraitzen dugu. Euskal Herriko ikastolak Europar kooperatiban biltzen gara. Gure sarea. Ikastolen arteko lankidetza, elkarlana eta elkartasuna bultzatzen ditugu ikastolen elkartearen eta elkartasun ikastolen bitartez. Ikastola bakoitzak sarea indartzen du, eta sareak ikastola bakoitza indartzen. Ikastolen elkartea koordinatzen eta zuzentzen ditu zerbitzuak. Artezkaritza kontseilua, zuzendaritza batzordea, lurralde batzarrak eta batzar nagusia ditugu. Ikastola guztiok ahotsa eta botoa dugu gure batzarretan. Ikastolan deno garagu. Euskaltasuna, elkartasuna, elkarlana, auzolana eta konpromisoa dira ikastolen ezaugarri nagusietakoak.
taldean egiten dugu lan eta taldean hartzen ditugu erabakiak. Horregatik ikastolan, zu, ura, zuek, haiek, gu, ni, denok garago.